Janela bat dugu Gorka Orbizu musikariaren hasiera bat, diskoaren kantetako bat, eta orain, erakusketa ere bada, leiho bat musikari nafarraren unibertsora. Janelak, pasaden ostiralean ireki zituen ateak Donostiako Koldo Mitxelena kulturunean. Nik ikusten dut hau diskoaren osagarri moduko bat ezela, ez? Da leiho txiki bat, hasiera bat diskoaren sortze eta grabatze prozesura gerturatzeko. Gehien bat Ibai Arrieta argazkilariaren begietatik, baina baita ere Alex Cabeza Trik zinemagilaren instalazio bideografikoen bitartez. Eta badaude hortaz gain, zuzeneko argazkiak ez, nik uste sortze prozesu horren emaitza ere erakutsi dugula, gaukagu ja diskoa, bira hasi da eta lehendabiziko kontzertutako irudiak ere badaude. Hemen ikusten dituzuen argazkiak bereizten dira bizatitan. Alde batetik badira grabaketa prozesuan egindako argazkiak, eta bestetik proiektua argitaratzen den momentutik aurrera, hasten den zuzenekoetan sortzen den lilura hori edo piskatori bildu nahi duten argazkiak. Prozesua nolabait, 2023ko abuztuan, grabaketa prozesua 2023ko abuztuan hasi zen, eta bertan izateko gonbita jaso nuen Gorkaren batetik. Kasu honetan, egoera prozesu oso berezi bat izango zela jakinarazi ziren. Proposamena kasu honetan, oizkoa izango zen grabaketa batetik pixka bat urrundu, eta bapapekotasunak presentzia handia izango zuen grabaketa bat iruditan biltzeko zen proposamena. Hau da disko bat, nire ustez espazioak oso asko markatu duena, non grabatu den eta nola grabatu den. Eta hor bai ikusten duen zerbait berezia eta ez dut esango iraultzailea, baina gaur egun ez ohikoa. Eta orduan Ibairi deitu nioen da etorri hona, gizonak geunden, Lleidako herri galdu batean, hor antzoki zar batean, eta etorri hona hemen zerbait berezia pasatzen ari da, eta jaso ezagun. Espazioak bada zuen olako berezitasun bat, azkenean bada grabaketa estudio bat, etxe bat ere baden, eta bertan halako 20. mende hasierako antzerki badago, eta bertan gertatzen da, etxera sartu eta aretora hortara bidean badituzu oso espazio olako patio berezi batzuk, oso ondo atonduak dituztenak, egoitzak ere beragatzean badauka olako jardin bat, eta azkenan leku guztiek bihurtzen ziren lanleku, eta eraberan ikusteet lagungarri ere bazi dela era honetako proiektu bat garatzeko. Azkenean eta zentzu hortan guk irudiak egin ahal izateak eraberan ere izugarrizko erakargarritasuna sortzen zuen. Errespetua handia ere bai, zeren hain zaurgarria izan ziteken eremu batean presente izatea eta negatiboki ez eragitea ere, oso presente izan dugu eta saiatu gara, gure eragina zentzortan alik eta txikiena eta zegoen eragin hori behintzat alik eta egokiena izatea. Alex Cabeza ere bai kamerarekin etorri zen, 16 mm kamera batekin, hor ere denak badauka holakoari estetiko bat, ez? Eta hori izan zen, gero ja horrekin zer egingo genuen ez genekien, gerora etorri da kaier bat. Liburu bezala aterako zen, hortarako iruditeria landu zen, horre edizio lan indartxo egin zen, aukerak eta zehatz bat egin, eta pixka bat liburuan kaierran ikusten den, hor bertan ikusten den maitza, ez? Eta ondoren ja etorri izan zera, holako proiektu berezi batek, ni argazkilari bezala erakartzen dituen ondoren zer gertatuko zen. Horrelako apustu bat zen, sortzaile batek horrelako apustu bat egiten duenean, gero badator beste hori plazaretzen denean zer gertatuko den. Eta oso erakargarri egin prozesu hori jarraitzea. Hor bada, zuzeneko argazkiak diren parte horretan, bada lehenengo kontzertutik, martxoa maiera uste dut, Bilbon eman zen martxoa da, Bilbon kafe antzokian eman zen kontzertu hortan arte egin zen ibilbide hori jarraitzeko aukera izan da, eta pixka bat
taldeak nola bizitu duen, ikusle pixka bat nola sentitu duten, eta hor sortu den atmosfera edo energia, linurazko energia hori erretratatzen saiatu naiz, eta hori da ikusi daitekena. Uste dut oso argi utzi duela kantuak direla zutabe nagusia, baina holako esposizio bat izan daiteke halako osagarri moduko bat, guk adierazi nahi duguna hobeto ulertzeko, eta bada disko bat, espazioa izan den niretzako gakoetako bat, eta horregatik ere zentzua dauka, eta nik berea ditu nion Ibairiz berak esan duen bezala, hemen zerbait berezia gertatuko da estudio honetan, eta hau jasoneko genuke ez. Jakin gabe zer egin goren ondoren etorri da diskoa noski, baina gero liburu bat egatera genuen, kaierro bat, eta orain esposizio honekin, pixkat diskoari beste dimensio bat ematen diogu ez. Ikuspetan itxututa gaude, denborarik ez dauka, gehiagoa beste nonbaiten, egon nahiko nuke orain, aukeratu zure drama, pantailan ispilu bat da, hauxe da, jasoko duzu mundua. Argi geratu dela, lehentasuna kantuek daukatela, niretzako eta ateratzeko moduak ere hor jarri dut indar guztia ez kantuetan, baina gero badaude osagarriak eta nire ustez ere bada aldarrikapen bat ere ematen du gaur egun ez, nobedadearen diktadura bizi dugula nolabait, gaur berrikuntza zara, baina bihar badator beste bat eta zure toki hartzen du eta zuk urtetan landutako zerbaitek, kauzidade fetxa dauka, eta ematen du Kleenex musika bizi dugula, eta oso azaletik, eta horrek amorro handia ematen du, nik kariño handia jarri dut kantu hauetan, lan handia dago honen atzean, eta honek ere pixkat hori aldarrikatzen du, ez dela bakarrik, konsumo azkarrerako zerbait, nik nahi du jendea bueltatzea diskonetara, entzuta kantu bat, gero gauza berriak deskubritzea, eta ustut bai liburuak eta bai esposizioak ematen diotela beste dimensio bat, ez da disko multidisciplinar bat, kantuak dira zutabe nagusia, baina niretzako badira proiektuaren osagarri oso
erakargarriak edo behintzat kariñoz egindako zerbait da. Hilabete batzuk dira Urbizuren lehen bakarkako diskoak argia ikusi zuenetik. Ikaragarria izaten ari da, harrera niretzako galdera ikurri erraldoi bat zegoen honen inguruan. Diskoa ere atera nuen 4 urte isilik egon ondoren. Ustu bestelako proposamen batekin atorrela ere bai, ez ustean atera nuen diskoa, orduan, nik ez nekien. Pentsatzen nuen pixkanaka joango zela, baina ematen duenez, diskoa konektatu du jendearekin ere bai, eta gauza handia da hori ez, eta oso eskertuta nago publikoarekin. Eta gainera, sortu da, esposizio hau ere bada, sortu da diskonen inguruan halako iruditeri bat eta giro moduko bat, bada desazelerazioarako gonbite bat, olako zerbait ere bai ez, eta patxada zartzeko eta nolait ere artea edo musika arretaz bizitzeko eta sentitzeko eta pentsarazteko zerbait bezala. Eta hemen ere badago aldarrikapen hori, pixkat organikoara, ez dakit analogikora, ez atzera begira bat, baina bai, gaur egun bizi dugun irudiaren gain esposizio eta digitalura horri pixkat aurre egiteko. 25 urte berritzarrak eta beste hainbat proiektutan oso aktibo ibili ondoren, Peiremans edo Katamalo taldeetan, esaterako, guzti horretaz askatzeko beharra sentitu du Urbizuk, gelditzeko unea. Kasu honetan 4 urtekoa izan da. Faseak dira hori hola da ez, bizitzan, ez bakarri musikan, bizitzan beraren ere ez, eta egia da 25 urteren ondoren, gaina berri bezalako talde, ez dakit, oso aktibo geunden beti landalan eta gira, pausa handirik gabeko taldea izan ginen ez, eta bai, nire gorputzak eta buruak eskatzen zidan olako atxeden aldi bat. Eta horren banator beste proposamen batekin, noski, nik nahi nuen musikara gerturatu beste nonbaitetik, eta hortako uste du beharrezko izan dela etenaldi hau. Eta orain fresko nator, eta pixkat reset moduko bat eginda, eta atxeen hartuta baita ere, eta perspektiba hartuta ere bai. Ez nuke esango ere olako austura radikalik dagoenik, bada beste estiloko zerbait, baina azken batean ni neu naiz kantuak egiten, eta ari bat ere badago horrez nonbaiten. Bai uste du berrikuntza nagusiena dela, baita ere ausartu naizela oraingoan, hori oso disko gordina eskaintzen, ez? Eta hortako bai uste behar dela olako, ez dakit nola esan, heldutasun artistiko bat edo olako zerbait izateko, bai kapaz naiz olako disko bat aurkezteko, non zaurgarri agertzen naizen zenbaitetan, ez dagoen ez distorsiorik, ez inongo barrerarik ez, oso biluzia da, eta hor lehenengo muturraren parean jartzen dizut kantua eta sentitzen dudana eta adierazi nahi dudana. Grabaketa honek bazuen alako berezitasun bat, Gorka nolabait bere kantuak erabat amaitu gabe eraman zituen, eta horrek esan nahi zuena zen grabaketa prozesuaz aparte kantuak biribiltzen edo ikusiko genuela, eta hori lantalde baten laguntzaz, ez? Orduan ulertzeko da bezala prozesu oso momentu oso berezi bat erretratatzeko aukera eskaintzen zen, eta hori oso erakargarria zitzaidan zen. Benetazko momentu, horri iruditan bildu diren momentu egin benetazko momentu dira. Badelako, azaltzen delako alako tensio bat, zure olako sormen prozesu batean, gauzak izteko momentu hori erretratatzea tokatu zitzaidalako. 4 urte zitzelean egon ostean dator disko berria. Aitortze dizut, bertigo pixkat ematen zidala, pereza pixkat ere bai. Ondo egoten da ere bai ez, pixkat anonimato hortan. Eta benetan behar nuela, berresten dut hori, eta enez inondik inora da mutzen ez hartutako erabakiaz. Baina, behin, pixkat akuilu izan dena da, hain zuzen ere disko hau ez, hasiera bat ja publikatu ondoren, eta jendearen denean, horri boloditzeko zuzena jo barezu eta publikoarekin partek hartu. Eta orduan bai banukan gogoa, ja behin diskoa kaleratuta, orduan ez dakik izton pisuak endugu nuen gainetik, ja askatu nuen, bota nuen gaina sekretupen eramate horrek, ukizuen ere bere astuna egin zitzaidan gogorra bukaeran, eta halako liberazio bat izan zen. Eta orain, jendearekin partekatzea da pasada bat eta gertatzen ari den moduan, ez? Egin dugu, haintxe bukatu dugu birako lehendabiziko atala esan dezagun, aretoetan eta Hego Ameriketan ere egon gara, Mexiko baita, ez dakit, oso bira berezia izaten nahi da.